zabalagoa da, ikusi ditugu kasu zehatzak ere, baina denen helburua bada berbera. Eta da, profesionalei laguntzea, beraien lanean, eta herritarrei ere laguntzea. Eta esperientzia horien xetasunak entzun ondoren, galderentzako tartea ireki baino lehen galdera pare bat egin nahi dizkizuet. Lehenengoa da, zer azpimarratuko zenuketen. Hau delako emaitza, ez da, ikusi dugun emaitza. Baina lana egin duzue, lana luzea izan da, ez da erratza izan, beraz, bide horretan, zer da azpimarratzen duzuena, zer da ikasi duzuena, zer nabarmenduko zenukete? David? En primer lugar, lehenik eta behin honetako proiektuekin hasten garenean garrantzitsua da arazoa hartzea abiapuntu gisa, ez da? Guk ez genuen erabaki zer adimen artifizial erabiliko genuen sare sakona, machine learning, bai, badirudi modan dagoela, ez? Lehen uste duzuk esan duzula, ez badirudi erabilegin behar dela, bai ala bai, adimen artifiziala, eta ez da kaso askotan, gauzak korapilatu egiten dira, adimen artifiziala erabilita. Eta guk egin genuen izan zen gizarte zerbitzuetako teknikariekin bildu eta saiatu ulertzen zein zen arazoa. Eta hori, izan da, arrakastatxua gure kasuan, ez eredu aurreratuena erabiltzen dugulako, baizik eta bilatzen delako, tentsioa sortzen duen hori arintzea, ez da? Eta hori garrantzitsua da, halako arazoei heltzen diegunean. Ikasi dugu ere, aipatu den beste zerbait, eta bada, daturik gabe ezin dela automatizatu. Gure kasuan, datuak hor zeuden, gure datu baseetan zeuden, nahikoak ziren, eta genituen arazo batzuk eskuratzeko, baina hor genituen interoperabilitateari esker. Datua badira adimen artifizialaren gasolina, eta alborapenik badute, kalitate txarrekoa badira, emaitzak txarrak izango dira. Lehen esan da, ez da? Ez baduzu ongi elikatzen, emaitza txarra izango da. Teknologia ez da arazo izaten gainera normalean adimen artifiziala hor dagoelako, iaia komoditi bat da gaur egun, ez da? Erabili nahi duzun eredua, erabili nahi duzun hizkuntza. Eta arazoak badaude eta egongo dira batzuk. Aipatu ditugu guk normalean lege arlokoak edo antolakuntza arlokoak izaten dira. Beraz, hor sartzen da aldaketaren kudeaketa, hor sartzen da alderdi juridikoa zaintzea, berme juridikoak ematea gure proiektuei. Eta garrantzitsua da ere estandarizazioa eta konfiantza lantzea. Eta badirudi modan dagoela, adimen artifiziala eta denok aplikatu behar dugula gauza berbera egiteko. Eta baitugu udal mordoa edo erakunde mordoa saiatzen arazo berari irten bide bat bilatzen. Bagian honena izango da estandarizatzea eta egon daiteke adibidez udalaz gaindiko erakunde bat, gu izan gaitezke horren adibide bat, horretan jardungo duena eta horrela ez ditugu baliabideak xautuko. Eta konfidentzialtasuna ere asko hitz egiten da horretaz. Oso garrantzitsua da konfidentzialtasuna eta konfiantza ere sortzea, bai, defendatu egin beharko dira emaitzak, argiak izan beharko dira erabiltzaileentzat eta herritarrentzat. Mila esker, David, eta zuen kasuan zer azpimarratuko zenukete ikasi duzuen horretatik? Bueno, Davidek esan duenaz gain, nik arreta jarriko nuke, zerbitzu batera edo zuzendaritza batera doan pertsona horretan, ez? Zu bertara zoazenean, ikuste duzu, nik prestakuntzak egiten duanean beti gardenki berdinak erabiltzen ditut. Badago gurpil borobil batekin, eta beste norbait badago gurpil karratu batekin, ez? Eta
esaten diote elkarri ezu, itxaron pixka bat, guazen aprobatzera, eta ezin den gara gelditu ez daukagulako denborarik. Ba, uste dut, hori dela, egin behar duguna. Pixka bat, denbora eman gure buruari, pentsatzeko, zer egin dezakegu, nola lagundu, eta administrazioaren simplifikazio prozesu honetan, 5-6 urte hauetan lehen osasun arloan egiten nuen lan, batez ere, baina iruditzazek garrantzitsuena dela identifikatza nork nahi duen bultzatu aldaketa hori, pertsonariak identifikatu behar dira, eta askotan gertatzen dena da, kutsatu egiten dela, ez? Eta batek baduela zerbitzu bat, eta ondokoak ikusten duenean nahi duela ere gauza bera, ez? Eta horrela, biderkatzen da aldaketa hori. Eta garrantzitsua da lan egitea, lan egiteko gogoa duten horiekin, ez? Eta nik alako estoperrak edo eragozpena jartzen dituzten pertsonak aurkitzen ditudanean, nire nagusiari esadio Fran hitz egin zu beraiekin, eta nik lan egingo dut, lan egin nahi duenarekin. Gehi bat beti dira bi, baina estoperrek zailtasuna dituzte, ez da? Ulertzeko gauza bere neurrian doa zela, ez? Eta hemen oso garrantzitsua da lana egitea pixkanaka datuak eduki behar ditugu, kalitatekoak izan behar dira, bai? Eta hortik hasiko gara pixkanaka, mailaz maila, telematizazio hori edo automatizazio hori gauzatzen. Baina kontuan izan behar dugu maila bakoitzan ere arazoa sortuko direla. Beraz, nik batez ere, pertsonei dagokienez hori ikasi dut, ez? Lan egiteko gogoa duten horiekin lan egin behar dugula. Eta garrantzitsua dela, planifikazio bat egitea, ebaluatzea, 15 egunean behin edo, saioak egitea, planifikatzeko, ebaluatzeko, eta pixkanaka egitea lan ikustea zerk funtzionatzen duen, zerk ez, eta iruditzen zait, nik ikusi duenaren arabera behintzat, horrek laguntzen duela, prozeduran eta antolakuntzan. Ni ere ados nago, esan dutenarekin. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela, batez ere, adimen artifizialeko proiektuak herritarren eskura jartzen direnean, ez da? Laguntzaile virtualak jartzen direnean adibidez, erabilera monitorizatzea oso garrantzitsua da. Eta guk, zailtasunak ikusi ditugu, ez? Ez dagoelako, benetan gobernantza hon bat adimen artifizialaren gainean, normalen enpresaren mende egoten gara. Eta enpresa horrek ematen dizun motorraren mende egoten zara. Ongi monitorizatzen ez baduzu, zer nolako erabilera egiten den, zaila da ikustea nola hobetu daitekeen. Beraz, kontuan hartu behar dugu, irtenbideak jartzeaz gain, aztertu behar dugula, zer erabilera eskain dezakegun. Dirudi, ados gaudela, ikasten den horren inguruan. Habéis aprendido algunos consejos, es verdad que... Aholku batzuk eman dizkiguzue, eta egia da, badaudela, administrazioko 3. sektoreko pertsonak hemen eta guztiontzat dela interesgarria eta atsegingarria entzun dugun guztia, baina zer gomendio emango zenukete laburtzeko zuen proiektuen ondorio? Zer gomendatuko zenukete gure entzulentzat? Lehenik eta behin, automatizazio prozesu batean, zaitezke, errepikakorrak diren prozesu horiekin, ez da? Dagoeneko araututa dauden horiekin. Horiek dira, automatizatzen errazenak izango direnak eta emaitza bat emango dutenak azkarrago ere. Win-winak ere behar ditugulako, hau da, zerbaitekin lortu behar dugulako emaitza bat izatea, ez da? Eta hori beharrezkoa da, lidergoa duten horientzat, eta hori ere baliagarria da aldaketaren aurrean erresistentzia duten pertsona horien aurrean. Eta garrantzitsua da, inpaktua izatea alako proiektuak abian jartzen direnean. Las barreras que pueden aparecer de tipo legal, Eta noski hor antolakuntzarekin eta alderdi legalekin lotutako
arazoak sor daitezke, eta garrantzitsua da hori ere eraikitzea. Eta teknologiaz gain ere hori landu behar da. Gure kasuan, aholkularitza juridikoko zerbitzuekin lan egin genuen, ikusteko adibidez ere egin behar genuen, adostasuna bagenuen ala ez eta baimena genuen ala ez aztertzeko adibidez datu horiek, hori guztia garrantzitsua da, diru laguntzak esleitzeko prozesu ezari bagara, edo zergekin zerikusi duten prozedurei buruzari bagara, eta hori garrantzitsua da hasieratik edukitzea. Hori posible ez bada, ez dizulako, ezertarako balio, teknologia bat hori egiteko gai izatea. Eta hau lehen ere esan dute, sailburu ordeak esan du eza, sailburu ordea da eza, bai? Esan digu zerbait, estrategiari buruz, eta hor sartzen dira ere erabakiak, algoritmoak ezin ditu erabakiak hartu. Ezinbestekoa da gizakiek berrikustea, Lukak ere aipatu du lehen, eta nik ere adibide berbera nuen prestatuta ez, gai ateratzen bazen. Kasu hau oso ospetsua izan zen, berak aipatu du. Algoritmo batek, alborapena zituen bere datuetan, eta horren ondorioz, jatorri jakin bateko pertsonak, diru laguntzak gabe geratzen ziren, ez? Beraien jatorriaren arabera. Una posibilidad de oposición y de forma automática. Modo automatikoan, inolako berrikuspenik gabe, eta kasu batzuetan suizidioak ere egon ziren, gobernuak dimititu egin zuen, gobernuko agintari dimititu egin zuten, beraz ondorioak larriak izan daitezke. Eta Franek ere aipatu du lehen. Ez dugu bilatu behar irtenbide perfektua. Agian, baliabide asko erabiliko dira, zentzurik gabe, baina kontuan izan behar dugu askotan, kasuen ehuneko handi bat ebaztea lortzen badugu horrek inpaktu bat izango dela, eta agian beste guztiak ezingo ditugu automatizatu, baina konpentsatzen digu nola nahi ere, eta helburua ez da, automatizatzen saiatzea automatizatu ezin daitekeena, ez da? Kasu horretan, hori ere aintzat hartu beharko dugu, zer automatiza daiteken eta zer ez. Pixkat berak esan duenaren arira, aipatu da ez, dena ez da, adimen artifizial sortzailea ez da, agian irtenbideak ez du eskatzen adimen artifiziala erabiltzea ez da, aurrekoan egon nintzen bilera batean, eta justu gogoratu naiz. Automatizatu egin nahi zuten, bidaltzen zuten mezu elektroniko bat, ez? Eta nahi zuten automatizatu, plataforma erabilita, baina, askotan iruditzen zait, teknologiak erabili nahi ditugula, iruditzen zaigulako abanguardiazkoak direla, baina arazo horiek oso modu sinplean konpondu ditzakegu dagoeneko adimen artifiziala erabili gabe, gure sistemak eskaintzen dituen irtenbideekin. Askotan gainera emaitzak hobeak izaten dira, irtenbide sinpleagoek emaitza hobeak ere eman ditzakete. Y para finalizar con lo que está... Nik ere amaitzeko. Ni lekuetara joaten izenean esaten diate, hor dago paretokoa. Gizarte zerbitzuetan ezin da detektatu nork duen senide bat, errena dena, ezin dena bakarrik jantzi, hori guztia ezin dugu kontuan hartu, kasu guztiak ezingo ditugu automatizatu. Kasuen 180 bat agian automatizatu izango dugu, eta hori dira ongi diseinatu behar ditugunak. Eta horrek aurrezten digun denborarekin, denbora izango dugu beste kasu batzuei arreta emateko. Eta nik askotan gomendatzen dudana da komunikatzea. Oso garrantzitsua da, komunikatzea. Aintzat hartzea prozesuan parte hartuko duten pertsona guztiak, eta kate maila aulenak katea utzi dezakela kontuan hartzea. Eta horregatik garrantzitsua da ongi komunikatzea. Tenemos que tener una kultura organizatibo bat bultzatu behar dugu. Pertenentzia zentzu sentimen bat bultzatu behar dugu ere bai. Gogoratzen naiz behin jardunaldi bat egin genuela
Mercadonan, eta etortzen zitzaidan jende esanez, ni Mercadonan egiten dut, eta nik Corte Inglesean, ni naiz GV-ko langilea, hau egiten dut eta saiatzen naiz zerbitzuak hobetzen eta aukerak eskaintzen. Eta kultura hori gehiago behar dugu, hori ere lortzen da gure arrakasten publizitatea egiten. ¿Me permites, redundando un poco más? Uzten badidazu, gaia sakondu nahi dut, batez ere gizarte zerbitzuen arloan. Behar bada, kasu guztian, adibidez gure kasuan, dena ezin da automatizatu. Badira kasu batzuk, bakarrik konpon daitezkenak modu kualitatiboan, elkarrezketa bat eginez, gizarte langilek aldetik, hau da, diru sarrera eskasak dituen familia baten auzia bakarrik horrela konpondu daiteke. Eta saiatzen ari gara dena automatizatzen, baina berbada ezin da dena automatizatu. Lehen bat egin behar da, priorizazio bat egin behar da, arrakasta izan dezan gure planak. Eta hasi kontzeptu proba batekin, zarata askorik sartu gabe, jakin ea konpontzen moldatzen garen, eta berbada gero piloto xume bat egin ondoren piloto korapilatxoago batera igo gaitezke. Eta hau da jarraitzen dugun filosofia lehen da bizi hasten gara teknologia testatuz, berrituz, eta gero pilotuak bere emaitza eman duenean, orduan eraman dezakegu produktiboak diren zerbitzuetara. Esaten duzunaren harira pilototasun horretan, komentatu duzunaz aparte, askotan, maila teknologikoan adierazten zaiguna, hau da soluzio teknologiko batek zenbat balio duen, baina gero errealitatean lurreratzen duzunean, ikusten duzunean ze lortu dezakeen, askotan aldaketa handia dago. Oso garrantzitsua da gauza apal batetik hastea, ikusteko benetako gaitasuna, ze gaitasun duen ezarri nahi duzun teknologia horrek. Eta espektatiba errealista batzuk sortzea. Garrantzitsua da erabiltzen diren lan taldeetan, prozeduretan, disiplinaritzeko taldeak izatea. Oso garrantzitsua da informatikariak izatea, adekoak, zuzenbidean dakitenak, eta horrela arazoei aurre egiteko behar den moduan. Eskerrik asko zuen gogoetengatik. Orain galderen txanda irekiko dugu, ez dakit, ikusten ditut esku batzuk altxatuta. Nik eta behin eskerrik asko zorionak erakutsi duzuelako gauzak egin didezkela administrazio publikoan, segurenez harri askorekin egin duzu estropezu bidean. Eta horri buruz hitz egin nahi dut, hau da, alderdi politikoa zarkitu dezakegun harri bati buruz. Askotan tokiko administrazioak antolakuntza mailan askotan erabaki politiko baten mende dago, zinegotzi baten mende, ze horrek esan nahi du baliabideak birbanatu egingo direla agian, diruaren parteak ere badu bere garrantzia. Beraz, izen alduzue horrelako arazorik eta nola konpondu duzue? Guk gaur egun Franek eitzen godu bere zatiaz, baina une honetan hitzarmen batzuk ezartzen ari gara izapidetzak partekatzeko diputazio probintzialen artean. Haiek gu sartu ahal izateko udaleen alderdi horretan, beraiek zentralizatu dezaten informazio hori guztia, hau da, kanal enpresa delako horretan, adibidez, prozedurak partekatu nahi ditugulako, eta arrakala digitalaren arloan nahi ditugu funtzionario gehiago izan udaletxetan gure prozedurak landu ditzaten, eta nire kideak esan duen bezala, saiatu behar dugu ikusten zer behar duten zugandik haiek, zuk haiei eskaini ahal izateko, baina herritarrei bosta jola zaie administrazioak, hau da beraiek nahi dutena da lortu zerbaitarengandik. Horregatik askotan
diputazioetan badute leku komuna eta hor eskar egin daiteke. Eta nik barne mailan, esan diezaioket herritarrari lizentzia arloan, ona eta ona jo behar duzu. Y como comentabas a nivel político, la verdad es que Politikoan esan duzun bezala, simplifikazioaren zuzendaritza nagusia sortu zen Generalitatean gauza hauei bultzada emateko. Eta harrezkero, babes handia aurkitu izan dugu alderdi politikoan eta ez dugu inolako arazorik izan. Hau da, simplifika plana lerro estrategiko bada funtsezkoa guk dugun helburu horien barruan maila politikoan noski legealdi honi begira. Beraz, inolako arazorik ez. Bueno, barkatu, ulertzen dut, babes politiko hori gabe oso komplikatua izango zela, hau aurrera eramatea. Bai, lagin gisa, gardentasuna, esate baterako landu dugunean, legealdi honetan, lehendakaritzan gaude kokatuta, eta sarbide egokiago izango dugu hainbalekutan, eta zeharkalarekin izan dugu, oinarrizko maila batean, espediente bakarrean, herritarren karpetan, ere bai, gizarte zerbitzuak lortu alizateko. Denok nahi dugu hizkuntza garbi bat erabili, eta horrela zeharkakotasuna ezarri alizateko, baina horren atera berri gaituzte, eta horren ogasunean gaude. Baina ikusiko dugu nora garan batean geroago. Gure aldetik esango dut, gure DNA-aren barruan dago soluzio teknologikoak garatzea. Gure estatutuetan dago, gu sortu ginen eraldaketa digitala bultzatzeko batez ere tokiko erakundeetan, baliabiderik eza duten kasu horietan. Eta maila politikoan ez dugu inolako arazorik, ze horixe da egin behar duguna. Eta udaletxe mailan, gure zerbitzua kontsumituko dituztenak, ez dago inolako arazorik ere. Gu garelako merkaturen alternatiba. Gure zerbitzuak, administrazio elektronikoaren zerbitzuak doainik dira, ez dute kosturik. Beraz, guk zerbitzu bat pentsatzen dugunean, udaletxen 80%-rentzat pentsatzen dugu, ez bakar batentzat. Beraz, ez dago blokeo politikorik udaletxen aldetik. Piloto bat egiten dugunean eta produktu bat abetzen dugunean eta zerbitzu bat ateratzen dugunean, udaletxeak barne mailan ditu bere teknikariak, beren zuzendariak, politikariak konbentzitzeko. Egia da lidergo politikoak erabakiko onduela, ea ezartzen den zerbait edo ez, edo baliabideak eskatzen zaizkion pilotu bati edo ez. Baina produktu hauek doakoak direnez, ez dago arazori. Sí, creo que había otra pregunta. Galdera bat dagoela uste dut. Bueno, ya me conocéis todo. Bueno, denok ezagutzen hau zue jadanik. Zorionak, lehenik eta behin, Francisco hitz egin ala, Francisco lehenengoak eta bigarrenak. Francisco lehenengoak hitz egin ala, pentsatu du ze ondo legokeen adimen artifiziala ezartzea, implantatzea, hizkuntza errazago bat sortzeko. Guk badugu gomendio bat Gaztela, Leonetik, prokuradore komunetik aldetik, arartekoaren baliokidetik. Ebazpen bateratu bada autonomietako ararteko guztien artean, hau da hizkuntza sinpletzeko. Herritarrak ez baitute prozeduraren berririk, eta ez dakite ebazpenak zer dire, edo nola eskatu behar dituzten gauzak, edo ze harreman izan behar duten elektronikoki. Beraz, bikain iruditzen zait, eta adi egongo naiz, ea ze emaitza lortzen duzuen zuen plan horretan, eta nire proposamena izango da. Guk badituko jadani proiektu batzuk, horren arira, eta oso interesgarria iruditzen zait esaten duzuen hori funtzionarioen artean bizio asko ditugu idazteko orduan, gai asko aztertu behar izan ditugu, eta oso teknikoki hitz egiten dugu. Eta azkenean herritarrak ez du ezertxore ulertzen. Zorionak beraz horregatik bikain iruditzen bazait. Eta ideia lapurtuko dizuet, edo maileguan hartuko dut zuen ideia, Segoviako aldundirako. Beste zerbaitek harritu, 25.000 arau dituzuela jakitea. Hau da, Europar Batasunak baino okerragoak zarete.
Eta gero asko gustatu zait Davidek esan duen hori. Kontuan izan dutela hasieratik DPD-a. Eskerrik asko. DPD-en izenean eskerrik asko. Eta beste zerbait, bai, Davidik galdetu nahi nion adostasuna lortzeko momentuan, automatizatu nahi duzuen hori, ez alduzue pentsatu arrakala digitala hor egon daitekela, hau da pertsona bat oso pobrea izan daitekela, ez duela telefonorik, edo nire aita adibidez, 85 urte dituela eta uste du internet deabrua dela. Eta WhatsAppa zer esanik ez. Uste duzue arazoak egon daitezkela adinekoekin edo baliabide gutxi dituzten pertsonekin? Hori alde batetik arrazoi duzu. Arrakala digitala egon badago eta azterlan bat egin dugu. Ez azterlan bat inkestetan oinarrituta baizik eta kontutan hartuta ze erabilera egiten den, ze datuak guk ditugu. Eta guk ematen ditugunez ziurtagiri digitalak badakigu nork egin duen izapidetza digital bat edo ez. Datuak zeharkatzen baditugu erroldarekin badakigu zein den arrakala digitala. Beraz, bai badago, egon badago. Adinean oinarrituta batez ere gazte gutxi izapidetzen dute eta adinekoek are gutxiago. Ez dago izapidetza digitalik gizarte zerbitzuak eskatzen dituztenen artean, horrez dago arrakala digitalik zerbait lortu behar dutelako beti. Eta beste modu batean ebaztzi behar diren kasua balin badaude beste modu batean egiten dugu. 300 lagunarakotasuna biltzea ez da 300 biltzea bezala. Eta mugikorraia mundu guztiak dauka. WhatsAppakia mundu guztiak erabiltzen du. Beraz, behar badago arrakala digitalik, guk ez dugu detektatu, behar badago. Eta horrela, kasu asko ebatzeko genituzke, aurkakotasunik eza hori WhatsApp mezu baten bitartez jasoz, adibidez bai edo ez esanez. Badaude pilotuak zentzu honetan, Muchas gracias. Eskerrik asko. Eta hizkera argiari dagokionez, abian ari gara, maileguan hartuko dizut bai ideia, gauzak gehiago egin dira ere, gizarte zerbitzuetan nik dakidala, ebazpenak hartzeko orduan eta jakinarazpenak egiteko orduan komunikazioak herritarrekin indarrean dago azterlan marabiloso bat eta nolabait itzulpen bat egin diezaguten eta ebazpenak eta txostenak itzul diezaguten hezkuntza hizkera argi batera gida bat ere bat dugu herritarrei begira eskuliburu antzeko bat Castellonek ere aterazun bat Castellongo diputazioak, baina, gero esan behar da, hori hor dagoela, baina funtzionarien artean sarbidea izan behar du. Gu ditugun prozedura zahar guztiak, jadanik daudenak idatzita ezkera horretan. Eta egia esan oso ondo dago ideia, eta WhatsApparen gaia aztertzen ari gara. Mundu guztiak du mugikorra, beraz azkenean komunikazioa erraztu behar dugu, herritarraren komunikazioa. Nik uste du badagoela adineko belaunaldi bat, horiek jadanik ez daudenean mundu guztiak erabiliko du WhatsAppa. Atzo Bartzelonan ari ginean bazkaltzen, ondoan genituen 3 emakume 80 piko urtekoak, eta batak besteari erakusten zion argazkia, bidaznik idatzi zidan hau eta bestea WhatsAppean. Beraz, azkenean, ikusi behar dugu jendeak gehiengoak zer erabiltzen duen, baina 90 gehienola asmatuko dugu seguru. Zentzu horretan, pasadizo bat. Campos Akuñak esan zuen administrazioa pertsonen patrikan balin badago, pertsonen patrikara joan behar dugu. Beraz, bai. Creo que había más. Zetu galdera gehiago badaudela. Kaixo. Galdera bat abidentzat. Nora deitu diozu, pobrezia energetikoaren txostenaren automatizazioa esan duzu. Ulertu dut fase pilotuan dagoela, edo udaletxe batuan jadanik ezarrita dago, bai. Hau da, kasu negatiboen eskuzko errebisioan jakin nahi nuen, ea errebisatzen dituzuen 100%,
eta edo plangintzaren bat egiten den, plangintzaren bat ote dagoen egiaztapen hori eskuz egiteko. Kasu positiboetan dokumentazio guztia errebisatzen da, eta espedientean ateratzen da, ze familia edo ze pertsona dagoen zaurgarritasun egoeran. Baina positiboetan ez da bat ere errebisatzen, uste baita ondorio horren inpaktua ez dela hain larria gainerako kasuetan bezala. Hau da, eskuz egiten diren errebisioei buruz ari naiz, beti planteatzen da hor dilema bat dagoela, ze azkenean AA funtzionatzen balin badu hain ondo, pertsonek utzi ingo diote errebisiatzeari, uste pentsatuko baitute AA hobeto egiten duela, uste dut pentsatuko zenutela. El piloto Lehenik eta behin pilotua amaituta dago, pilotu gisa, eta orain produkziora pasatzen ari gara. Eta udal guztien eskura jartzeko prozesu horretan gaude. Pilotuan 20 udalek parte hartzen dute, beste 10 denbora zeramaten, honetan lanean, eta berrikusi egiten dituzte edo ez, kasu negatiboak, gero sartuko naiz horretan, eta besteetan amaitzera doaz, produkziora sartzear daude. Lehenengo hiruhilekoan gertatuko da hori, eta gero denak sartuko gara produkzioan. Txostenen berrikuspenari dagokionez guk jardunbide egoki gisa komendatzen dugu, iruditzen zaigulako hori egin behar dela, baina azkenean udalek eta teknikariek erabakitzen dute berrikusiko duten ala ez. Eta noski, txostena positiboa baldin bada, zaurgarritasun egoeran egongo da, nahiz eta ez egon, eta ondorioak ez dira argia moztea. Kaltetua izango litzateke hornitzailea eta espabilatuko dira, ez? Eta berrikusi edo ez berrikusi, pilotuan denetari dugu. Udal batzuek bai, berrikusten dituzte, kasu negatiboak. Bai ezatzeko, benetan, zegokiola moztea. Eta udal batzuetan ez, portzentajea txikia delako. Eta familia horri argian mozten badiote, moztu baino lehen jakinarazpena jasoko du, eta orduan gizarte zerbitzuetara joango da. Eta orduan modu erreaktiboan gizarte zerbitzuek esku hartuko dute. Ez dakita azaldu dizudan. Pilotuan dauden udalen kasuan ehunekoa oso txikia da. Bai, oso gutxitan daude kasu negatiboak. Ez ere egingo ez bagenu ere, esku hartzen jarraitzeko aukera izango dugu moztu horretik jakinarazpen bat egiten delako. Eta udal batzuetan erabakitzen dute dena automatizatzen dela, eta hori da, pixkazok aipatu duzun arriskua, ez? Eta badela sinestea, adimen artifizialak esaten duen guztia. Eta argian mozten bada, egingo dugu zerbait. Adimen artifiziala, ez da sortzailea kasu honetan, bada sistema deterministiko bat, aro batzu jarraitzen ditu. Eta esaten duena horrela da. Zer gerta daiteke? Zuk plataformetatik berreskuratzen dituzun datuak eguneratuta ezago, eta adibidez errenta aitorpenaren datuak. Eta hori, hala izan daiteke urtero eguneratzen delako errenta aitorpena. Eta gizarte zerbitzuekin ere egiaztatzen dugu, kasuak dagoeneko detektatuta izaten dituztela. Eta askotan jakiten dute, badakit familia honi hau gertatzen zaiola, beraz gozen ikustera algoritmoak zer esan duen. Baina guk egiten duguna da, irtenbide bat, eskaini automatizatzeko prozesu osoa, eta guk ere jakinarazten dugu zer muga dituen, eta gero udalak erabakitzen du. Zer egiten duen horrekin. Bartzelonako diputazioan, pilotu batean erabiltzen ari dira, soluzio hori, prozesu guztia automatizatzen da, eta beraiek egiten dutena da, txostena negatiboa denean, gutun bat sortzen dela, familia horrentzat, eta jakinarazpen bat egiten zaio. Eta beharrezkoa denean, gizarte zerbitzuetara ere bideratzen zaie. Guk, hasieratik amaieraraino, automatizatzen dugu. Baina gero hor gutunarena eta sartzen badugu, guk ezin dugu horretan sartu, baina hor, adibidez, egokitzapenak egin ditzakete, adibidez aldundiak egiten duen bezala, ez? Helburu garantistago bat duelako. Beste galdera bat zegoen, ez da? Egunon, mila esker guztiei,
aurkezpenengatik. Eskartzen da, ez? Azken batean helburua delako zerbitzu publiko hobeak, eraginkorragoak izatea, eta jakin nahiko nuke zer erabiltzen ari zareten, ea zuek garatutakoa den, edo ea merkatuko zerbait erabiltzen ari zareten, norbaitengana jo duzuen, eta kontratazio publikoa egin dela pentsatzen dut. Plataforma BPN bat da, prozesuen automatizagailu bat, merkatuan dagoen soluzio bat dago, lizentziak kontratatu ditugu, eta automatizatzeko prozesua enpresa batek egin du. Pilotu bat denek, kontratu txiki batekin egin dugu, zerbitzu publiko izaera duenean, orduan, kontratazio ireki bat, edo dagokion esleipen prozedura zabalduko da. Eta esan bezala, ez dugu erabiltzen adimen artifizial sortzailea, kasu honetan ez da aurresale bat ere, algoritmo batekin. Kasu honetan erabiltzen dugun adimen artifiziala sistema aditukoa da, bai, determinista da. Zuk algoritmo horri esaten dio zuzerrara jarraitu behar dituen eta horren arabera jokatzen du. Eta datu guztiak lortu ondoren operazioak egingo ditu kalkulatzeko diru sarrera maila, eta lehen esan bezala. Datu horiek ez dira denak egonkorrak, batzuk urtean behin eguneratzen dira, beste batzuk kasuz kasu aldatzen dira. Adibidez, errenta ez badute elkarrekin aurkezen familia batean, ezin duzu bi bider inputatu, behin bakarrik inputatu dezakezu soilik. Beraz, automatizazioa egiten du, baina arau batzuk jarraituta, bai? Adimen artifiziala oso kontzeptu zabala da. Adimen artifiziala zari garenean, ez gara soilikari adimen artifizial sortzaileaz, bai? Guk algoritmo bat erabiltzen dugu pertsona batek egiten duena ordezkatzeko. Horregatik esan dezakegu adimen artifiziala dela, eta programatu du enpresak, bai? Kontratuaren hartzailea den enpresak. Jabetza intelektuala, hala ere gurea da, eta guk dugu algoritmoa arekin lanean jarraitu ahal izateko. No sé si hay alguna otra pregunta. Beste galderarik badago, bai? Yo es más con el tema del... Bueno, ni batez ere datuen erabilerarekin lotuta egin dut galdera. Esan duzu, arazoak zaudela espediente soziala ireki ez zuten pertsonekin, ez zenuelako baimenik. Eta batzuek esaten dute badagoela interes legitimo bat, eta laguntza hori eskatzeko xede horrekin dagoeneko baimena eman beharko litzatekela datuetarako sarbidea izateko, datuak non dauden kontuan hartu gabe. Bide hori, hori da lehen Isidrori egin diogun galdera, ez da? Gure zerbitzu juridikoen arabera hori ez da posible. Baimena jaso behar duzu, lehenik eta behin txostena egiteko, gizarte izaerako laguntza badelako, bai? Horretarako baimena behar da, lehen azaldu dut. Eta gero, hor, beste kontu bat litzateke, horretaz aparte, kontuan izatea, izapide honetan, pertsona ez dela etortzen, guk fitxategi bat dugula. Eta ez dagoela interakzio bat pertsona horrekin, horregatik aipatu ditugu lehen zerbitzu proaktiboak, bai? Zuere joan zaitezke zerbitzuetara, eta eskatu zaurgarritasun txosten bat, baina hor, eszenarioa beste bat da. Pertsona hori etorri egin delako. Eta kasu horietan ere, egokitu dugu, sistema hori erabilial izan dezan. Kasu horretan, sar dezake nortasuna gire zenbakia, helbidea, eta hor bai, kontsulta bakarrarekin edo kasu bakarrarekin oso azkar eman dezakegu irtenbide bat, baina oso desberdina da, eszenarioa. ¿Algún comentario más?